Arratsaldeon denei. Lehenbizko gauze, eskerbile herriko gazteei, detaili unengatik, egiten da eta kriston ilusioa eta nera izta ere bai, eta eskerra bertze denei ere. Eta bueno, eta bertze gauza ba, haupa horot mugaireko bestan. Eta dena ongi pasa! Haupa! Zer, rotze, ni? Ni?
Bizarra egiten duzela da, zer berdina. Buelta berdina.
Que ha venido de fuera y ahora se va a... ¡Corre! Thank you.
te he dicho, lo tengo corto. Me quedaba fuera. Ni me acordaba.